Maskotak eta etxeko animaliak, gizakion egunerokotasunaren parte bilakatu dira dagoeneko. Baina zeintzuk dira aretxabaletarren gustokoenak? Ondo portatzen aldira etxean? Goazen beraien galdetzera. Epa, guardion, alderatxo bat eratzu da animetasen, bueno, hainbesteak kostan, Bueno, zuk maskotarik eduki izan dozu edo gaur egun baduketzu maskotarik? Hartu nahi, baina hartu nahi txakurra, baina etxean ez zuztien itxi aukitzen eta kendu zuztien txakurra. Txakurra san hortaz, ez dakite zu maskota salia esaren? Lehen apurtxo bat gehiago banintzen, baina ja ez naz txakur salia eta animaiz salia. Lehen ukin duen txakur bat, 10 bat urtetan, gaixotu zen da gero kenduen bierra ezukin nuen. Arrasateko beterin naizuen ganarun da. Eta zeu pertsonalki maskota salie edo animali salie basare? Bueno, behin eukin nuen, baina ja erabakinaban gehiago nuen laukiko. Eta zeba? Zan ondo portetan? Kariño hartzeako eta gero ez da izeten betiko eta pena moten dugu. Hortaz, etorkizuna begira ja ez daukotzu pentsauta maskotaren bat eukitxie? Ez nik nire etxi bada ez. Eukina bain txorio, baina ez dela ez. Eta gustauko jatzun etorkizun batien maskotaren bat sartzi etxera? Bai, igual txakurren bat edo bai. Hortaz, txakurra guzti jatzu zuri? Bai. Eta ez da egite txorixakin zelako izaten den konbibentzia hori etxien? Ez da egit lehiatik fantzen, así que horretxo bat txarra. Bueno, hemen ikuste zaitxugu txakurra albuen dozula. Ez da egite txakurronez gain beste maskotari dauketzun? Nik txakurra daukot eta hau da bakarra. Eta 5 urte ditu eta 5 urte nirekin erueten dau. Eta aurretik eduki izan dituzu besteren bat? Ez, lelena da. Eta etorkizunera begira pentsauta dauketzu beste txakurren bat erostia, beste animali motaren bat? Ez dakit txakurrak asko guztia jat, baina ez dakit besteren bat eukiko naukez, responsabilidadia da. Eta lana emuten dau olako maskota bat eukitziak? Bai, baina jakitzen mozu konpaginetan eta nik uste dut bai enbuten zula beste gauza asko. Eta hori galdetu binotzun hortik tirak apur bat, zuk zuri bizitzara ez dakit zelako onura ekartzen da benolako maskota batek? Kriston onuriak hartze guzta, nien az bakarrik etxeen bizi, hasi que ondo. Beste batzukin konpartiruten dut, hasi que ondo. Nik dauko katu bat. Zeran daitzen da katua? Txaski. Eta ondo portatzen da etxien? Bueno, askotan nahin kata itzen da, baina ondo portetan da. Eta txakurra baino naixea dozu orduen katuak? Klaro, nik bai. Eta zemat urte dauke? 4. Eta ze onurak hartzen dau etxera, ondo portetan da, lan asko muten dau? Bueno, batzutan bai, beste batzutan ez. Oporretan gazenian ez, baina bueltatzerakoan gehiago. Eta etorkizunien gustoko jatzun beste animali motaren bat eukitzia edo beste katu bat? Bai, beste katu bat gustauko jaten aukitzia. Eta txakurrik ez edo ez dakit beste txori bat edo arrain bat? Txakur bat aukiko nagoen. Bueno, zuek maskotari badaukotzu edo eduki izan dozuen noiz bait? Bai. Zein daukotzu, Katu bat. Eta zuk, bai? Bai. Osea, etxe berdin bizia. Eta zelan portetan die? Bueno, oingua pixka hori da. Bai, ez da supermala. Eta aurretik eduki izan dozue beste motatako animalimaren bat edo bakarrik katuak? Aurretik katua bai, beti katuak. Bai, bueno, bebai euki dugu txorixak eta bebai euki dugu, ontxe bebai dauko arrainak. Eta etorkizuna begira pentsauta dauketzu igual txakurren bat edo beste katuren bat edukitzia? Ez, bakarrik bat, etxien bakarrik bat. Eta zerran ura itxen dozue, zure pertsonalki katu horrek, zertan laguntzen dutzu egunerokotasunen zier? Bueno, a ber, ezke guria ontxe bertan ez da oso ondo portetan, orduan da pixkat pazientzia irabazten dugu erakin, egiz esan da. Osea, da nahiko kantzago ontxe bertan eukitzia katua, etxien, haike decir. Lan asko egiten da hortaz? Guriak bai, asko. Mordo bat. Bai, bauket etxien hamster bat umiena. Eta ondo portetan da? Bueno, bai, ez da bitxen gauzan diri, baina. Hori galdetu inotzun, lan asko emuten da, maskota eukitzia etxien? Bueno, hamsterak ez. Garbitzia eta kaixolia, bastien behineo, eta listo, eta janaisa eta asko jako bota bier, así que
Eta pentsau izan dozu beste motadako animaliren bat etxera ekarti edo aurretik euki izan dozu txakurren bat, katuren bat? Ez, etxien ez. Sekula. Eta etorkizuna begira, bauketz pentsauta dauketzu? Ez. Hamsterra umien kapritxu izan zen, da horrekin planto. Bale, eskerrik asko.